Hemen tristena da, 2007tik badakigula ja, holako zanga baten, 10 metroko zanga baten zegoela. Baina, benetako borondatea behar izan da, esan bai, baina itxura nahiko izan. Eta azkenean alkatetza aldatu denean, alkatetza honek jarritu bitartekoak, kontratatu historiadore bat, Bertoraino joan da, Bertoka inplikatu ditu, eta horri esker 3 urtean lortu dugu aurreko guztietan lortu estena. Eta gaur deguna, bere lekura, bere lurra zirenetara ekarri duguna, eta borobil bat izten da. Guztiz itziko dana, kolumbarioa onartu duten kolumbarioa egiten denean urtebete barru, eta aurreikusita dago ara Lemoako frenteeko eta Larrabetzuko gorpuziak ere ekartzea, eta berezko leku bat izango dute Galdakor. Gu joan ginela Jakako udalengana apur bat beldurrez, batetik aurreko hemengo udalak esatezuelako kontaktua ez zuela nahi, eta joan ginen kontatu ginen ezekitela ezeran gutaz. Eta kontrara, gure beldurra zen oso hiri militarizatua denez eta oso eskumetakoa denez, eta oso euskaltzale ere ez denez, dana esan behar bada, nola hartuko gintuzten. Eta kontrako izan zen, alkatak esan zigun kriston aukera zabaltzen geniola, pendiente zeukalako hori, 5.000 bat biztanletik 400 eta piku fusilatu zituztelako, eta inoratera gabe zegoela. Horren, aitzaki perfektu ematen genion, kanpotik joan da, gurea bultzatuz beraien bidea zabaltzeko, eta horrela ze izan da. Eta hortik hona etorri zanaren, Jakako hainbat ordezkari etorri zanaren garrantzia, eta badakigu ja, 10 bat familiak guk gure ateratzean beste 3 desobiratu ditugu, nahiz eta gero bertan utzi, eta identifikatu ditugu, baina beste 10 bat familiak eskatu dira desobiratzea, orduan uste dugu zabaldu dugula ate bat. Bigarren, bere ondoan agertu zen gorpua identifikatu geunkanez, bere familien kontaktatu dugu Leonen eta joan dira Jakara eta reklamatuta eke. Hor izango, badakigu 7. identifikatuta dagoena, atzarazkendun arrenan egon behar da, 7. erreklamatuta dagoela gogoran aspaldi, orduan nik uste dute Jakako 23. Hobi hori, 9-10 bat gorpu suposatzen zienak, orain 22, beste bat zerera, horta Leonera, 21 bat horrek nik uste dut danak aterako direla eta gehienak espadabe asko bere familiei bueltatu. Sunkigarri izan da, oso polita izan da, bere txikitasunean, plaza txikia da, niretzako politena izan da, ez bakarri bere lurretan, bere jatorrizko etxearen pare-parean egin dela eta pare-parean ere izten dugula eta pare-parean egingo dela, beti izaten dena bere lurrea bueltatu da, zentzu estriktum bere lurrek izan zirenetara bueltatu da, berton dago, eta lurrotan jolaste ban bere txikitan eta hor sartu egun bere txikitako zintzilikari hori berak pasatu izan du hemendik sarritan, eta desgraziaren barruan, gerraren apustu egin zuen eta galdu genduen, horren barruan zirkula nik uste dut polito eta ezin hobeto itxi dugula, hor diokionez.